torturaren aurkako nazioarteko eguna izan zen atzo eta Egiari Zor Fundazioak simbolismo handiko leku batetik hurbil oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak Donostiako La Cumbre jauregitik gertu. Gipuzkoako gobernadore zibilaren egoitza izan da, jauregian torturatu zituzten Josean Lasa eta Josi Zabala eta estatuaren indarkeriari zuzenean lotua geratu da etxe hori. Garazi Kastainok Egiari Zorren izenean nabarmendu duenez. Aldarrikatu zuen jauregi hori estatuaren biktimentzako memoria gunea bihurtu behar dela, Espainiako gorteek onartutako memoria demokratikoaren legeak dioen moduan. Gabon, torturaren aurkako nazioarteko eguna izan bitartean, Juan Alberto Belotz Justizia eta Barne Ministro ohiaren hitzak ere izan dira albiste. Honek azpimarratu du ez dela damutzen Enrique Galindo Guardia Zibileko general izendatu izana. Adierazpen horiek Pili Zabalak, Josi Zabalaren arrebak delitutzat jo ditu, mingarriak, humilagarriak eta kezkagarriak direla esan du. Eta Beloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok, baita Espainiarrek ere, esan beharko lukete, ez ditugu onartzen, zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du, berak biktimarioen alde dagoela, eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general ohi bat berriro general bihurtuko lukeela. Politikan gobernua osatzeko bilerekin jarraitzen dute Nafarroan. Atzo egin zuten bilera Geroa Baik, Zurekin Podemosek eta PSNek. Leire Martínez. Atzo egin zuten hiruko bilera, PSNek, Geroa Baik eta Elkarrekin Podemosek. Lehenik eta behin, Geroa Baik eskatu gisan PSNerekin elkartu zen eta gero arratsaldean hiruko bilera egin zuten. Bileren ondoren, aipatzekoa da, PSNren Ramon Altzorrizek egin zituen adierazpenak. Eskuinari aurre egin behar zaiola erran zuen, baina PSNek garbi utzi zuen Iruñeko udalean egin zuten abstentzioarekin gutxi inporta zaiola eskuina gobernatzea Iruñeko udalean. Guk bai ekarri dugu gure dokumentua eta gure dokumentu horretan 17 atal ezberdindu ditugu eta hoien baitan 11 neurri sartu dugu, gutxi gora bera 100 bat neurri osotara eta atalka eta sektoreka eta arloka banatuak, ezta? Bueno, hori da Geroa Baik ekarri duen proposamena eta mankomunera eskaini duguna. Orain zai gaude, izan ere, gu izan gara dokumentu zehatza ekartzen denak, eta orain, ikusiko dugu, beraiek hitza eman dute, bidaliko digutela gaur eta bihar artean, eta alik eta azkarrenen, 3 mankomunean jarri, hori Alderdi Sozialistak egingo duen lana izango da. EAJak eta PSek akordioa sinatu dute Arabako Foru Aldundian. Akordioak 4 ardatz nagusi ditu: ekonomiaren eraldaketa, zaintza arloarekin eta planetarekin konpromisoa eta Araba kolaboratibo bat izatea. Bi alderdiek akordioa sinatu dute lurralde bateratuagoa eta orekatuagoa lortzeko. Ostegun honetan, investidura saioa izango da eta bertan Ramiro González ahaldun nagusi izendatuko dute. Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen aniztasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunaren aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute gaurkoan egindako prentsaurrekoan eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia, atzo udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez, azken momentuan atzera bota dute. Koa da, ezin gaituzte mehatxatu protestatzeari utzi diezaiogu. Asko daramatzagu gure eguneroko lana arautzen duten baldintzarik argirik gabe.
aspalditik esan diegu ez aparteko orduei. Horretarako lanpoltzako langileak dituzte. Une jakin batzuetan beste modu batera egiteko ezintasunagatik behar izan denean, aparteko orduen kontura indartu behar izan dugu zerbitzua. Udalak ez digulako ordaintzen denbora librearekin egindako lana. LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan. Sindikatuek lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute, eta ekainaren 29an eta 30ean greba egingo dute. Greba deialdietan salatuko dute aurrekoan bezala, 1.000 euro inguruko soldatak eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. Euskal Herria Baik eta Euskal Herria Bilduk adierazi dute turra aukera paregabea dela, bi estatutan banatutako herri bat dagoela erakusteko. Turra kirol esparrutik haratago doan ikuskizun soziala dela eta milioika lagunen arreta erakartzen duela azpimarratu dute. Aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Euskara Abenturaren 4. edizioa Añanatik sartuko da Arabara. Uztailaren 1ean Maulen hasiko da eta uztailaren 11an iritsiko da Añanara. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Atzo, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunean, Egiari Zor Fundazioak Donostiako Lakumbre jauregitik gertu oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak simbolismo handiko lekuan. Euskal Autonomia Erkidegoan 1960tik 2014 bitartean 4.113 tortura kasu izan zirela jasotzen da tortura eta tratu txarrak ikertzeko proiektuaren azken txostenean. Bestalde, Egiari Zor Fundazioak gaitzetsi egin du Eusko Jaurlaritzak estatuaren indarkeriaren biktimen omenezko ekitaldirik antolatu ez izana.
Tortura zizpide Nafarroako gobernuak prozedura abiatu du estatu indarkeriaren, poliziaren eta eskuin muturraren biktimak aitortzeko. Leire Martínez. Estatu indarkeriaren eta eskuin muturreko biktimen aitortza emateko sortu zen 16/2019 legea, foru legeaz baliaturik. Nafarroako gobernuak lehen elkarrizketak abiarazi ditu espreski sortu den batzordean. Eta bidean, oztopa unitz izan badu ere, prozedura abian da eta biktimek aitortza ekonomikoa jasoal izanen dute. Zeren aitortza ekonomikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktima eta senitartekoei. 50 hildako baino gehiago, 1068 tortura kasu eta 241 zauritu dira Egiari Zor eta Nafarroko torturaren sareak zenbatu dituzten biktimetako batzuk. Eta horretarako eskuin muturrak edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko eta erreparazioa eskaintzeko sortu zen 16/2019 foru legea. Eta bidean oztopa unitzekin topo egin behar izan duen arren, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta bidean, oztopa unitzekin topo egin behar izan badute ere, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta horrek, erabaki beharko du eskaera aurkezten dutenei, biktima izaera aitortu ala ez. Eta horren arabera, ea kalte ordaina jasotzea ote dagokien. 2019an heldu zen lege berria gurera. Gobernu aldaketak eta batez ere eskuina jarritako helegiteek gibeleratu zuten legean jasotako helburuak betetzea. Aitortza publikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktimei eta senitartekoi. 800.000 euro zauriek ezintasun latza eragin badute. 75.000 euro elbarritasun partziala izan badu. 100.000 euro elbarritasun osoagatik. 180.000 euro guztizko elbarritasunagatik eta finitzeko 250.000 euro heriotzagatik. 16/2019 sobera emeki ematen ari den aitortza, baina aintzineratzeko esperantzaz beterik dagoena. Nafarroako alderdi politikoek negoziatzen jarraitzen dute, baina hautagai bakar batek ere ez ditu beharrezko botoak. Gehienez, 2 hilabete geratzen dira Nafarroako gobernuko lehendakariaren inbestidurarako. Alderdi politikoek negoziatzen jarraitzen dute, baina hautagai bakar batek ez ditu beharrezko botoak. PSNek Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak aurrera jarraitzen dute gobernua osatzeko negoziazioekin. Guk bai ekarri dugu gure dokumentua eta gure dokumentu horretan 17 atal ezberdindu ditugu eta hoien baitan 11 neurri sartu dugu, gutxi gora bera 100 neurri osotara eta talka eta sektoreka eta arloka banatuak, ezta? Bueno, hori da Geroa Baik ekarri duen proposamena eta mankomunera eskaini duguna. Ildo beretik, Euskalgintzaren Kontseiluak Nafarroako alderdiei ofizialtasunaren eskaerari eusteko eskatu die. Kontseiluak azpimarratu du 200 gizarte eragileek baino gehiagok aurkeztu zutela eskaera hori Nafarroako parlamentuan apirilaren 20an eta esan du euskararen ofizialtasunak aukera ematen diela nafar guztiei euskara lurralde osoan ikasi eta erabiltzeko.
ze. Deritxos inpozaketa, inpozatza da Euskara legearen mapakena Nafarra. Euskara daiek pasa ezin izan duten barra. Euskara da gure mendiak eta belarra. Euskara gure territorio libre bakarra. Ez digute usten ez da. EAJak eta PSek akordioa sinatu dute Arabako Foru Aldundian. Akordioak 4 ardatz nagusi ditu: ekonomiaren eraldaketa, zaintza arloarekin eta planetarekin konpromisoa eta Araba kolaboratibo bat izatea. Bi alderdiek akordioa sinatu dute lurralde bateratuagoa eta orekatuagoa lortzeko. Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen anistasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunerantz aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Eta Gipuzkoan gobernua osatuta, ostegunean egingo dituzte batzar nagusietan diputatu nagusiak hautatzeko osoko bilkura eta bozketak. Itxura guztien arabera, Eider Mendoza jeltzalea hautatuko dute diputatu nagusi. Gipuzkoako batzar nagusiak eratuta daudela, osteguneko osoko bilkuran hautatuko dituzte diputatu nagusiak. Beste urrats bat emango dute Gipuzkoan, eta ekainaren 29 jakingo dugu nork aginduko duen Gipuzkoako Foru Aldundian, Markel Olanoren lekuko hartuta. Ez ustekorik ez bada Eider Mendoza jeltzalen hautagaia izango da aldu nagusi, EAJaren, PSren eta PPren batzarkiden botoekin. Izan ere, iragan ostiralean eratu zituzten Gipuzkoako batzar nagusiak mahaiko presidente Xabier Ezeizabarrena jeltzale izendatuz. Bere alderdikiden 17 boto ez gain, sozialisten 7 eta popularren 3 botoak ere eskuratu zituen Ezeizabarrenak. PPren babesa ordea ez da musutruk iritsiko. Carlos Iturgaiz PPko buruak jeltzale eta sozialistei ohartarazi die aurrera begira legealdian zehar egonkortasun nahi baldin badute alderdi popularrarekin negoziatu beharko dutela. Gauzak horrela maiatzeko hauteskundeetan herritarrek hautatutakoaren bestelakoa izango da Gipuzkoako mapa politikoa. EH Bilduk nabarmen egin zuen gora foru hauteskundeetan, EAJari aurrea hartuz. Maialen Iriarterekin EH Bilduk 22 eserleku lortu zituen batzar nagusietan, 2019an baino 5 batzarkide gehiago. Botoen ia 137 eskuratu zituen koalizio abertzaleak. EAJak berriz aurreko agintalditik hona 3 eserleku galdu ditu, botoen 132 lortuta eta beraz 17 batzarkide ditu. Dena den EH Bilduk aginta hartza baztertu eta jeltzalek, sozialistak eta popularrek bat egin dute Gipuzkoako batzar nagusiak eratzerako orduan. Horrek seguraski isla izango du Gipuzkoako Foru Aldundian ere bai. EH Bilduko eta Euskal Herria Baiko bozeramaileek Frantziako turrari buruzko agiri bateratu aurkeztu dute Hendaian. Turra, kirol esparrutik haratago doan ikuskizun soziala dela eta milioika lagunen arreta erakartzen duela azpimarratu dute. Beraz, aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen 2 estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin.
Santiago zubia zeharkatzean, herri berean inposatutako muga bat besterik zeharkatuko ez duena. Aukera bat aurkezten zaigu munduari esateko hemen herri bat badagoela, Euskal Herria izena duena, bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabaki nahi duena. Kalejira batek euskal preso, ieslari eta deportatuen itzulera aldarrikatuko du datorren ostiralean, ekainaren 30ean Iruñean. Sarek eta Etxeratek astelehen honetan iragarri dute ekimena. Leire Martínez. Hogeita 4 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen. Ankerra eta gizagabea zelako. Baina urruntze politika hori gainditzeak ez du berekin ekarri euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Etxean nahi ditugu, etxera, bai, etxera. Horregatik dain garrantzitsua etxera aldarrikapena kalean ikusaraztea eta ozen aldarrikatzea elkarbizitzan aurrera urratsak emateko konponbidean jarri behar dugula preso, ieslari eta deportatuen auzia. Etxera bai, etxea nahi ditugu. Eta helburu hori errealitatea izan dadin denok behar zaituztegu. Zentzu honetan, datorren ostiralean arratsaldeko 8etan Sarasate pasealekutik abiatuko den etxera kalejiran parte hartzeko deialdia luzatu nahi diogu Iruñeko jendarteari. Ekainaren 26 eta 27 honetan pasatzen ari dira brebetako azterketa Frantziar estatuko ikastetxetan. Seaskako ikasleek lehen aldiz egin aldute zientzietako froga euskaraz. Urte luzeetako borrokaren ondotik, Seaskak martxoan lortu zuen Frantziar estatuaren aldetik baiezkoa eta horrela jakin zuten Seaskako ikasleek azkenean egunotan pasatzen ari diren brebetako zientzietako froga euskaraz egingo zutela. Eskubideak errespetatuak izan daitezen exigitzen dugu. Basoa eta brebeta euskaraz! Eta ipar Euskal Herritik mugitu gabe, etxe bat okupatu dute Senperen, salmenta espekulatiboa gelditzeko asmoz, ELB laborarien sindikatua, Lurzaindia elkartea, Ostiasarea eta herrian sorturiko kolektiboaren babespean okupazio abiatu du 40 herritarrek. Nous demandons l'annulation totale immédiate de cette vente. Voilà. Espekulazioari Euskal Herria ez da salgai eta amalurra zain dezagun. Ondo egoera da, hau ezin bertzia da. Entxeatu gira herriko etxeak antolatu bilkura batzuetan parte hartuz saltzale eta erostunekin mintzatzeat eta gibelekin eraztea prezio hortan erostia. Ez dugu handietxi, beraz gero zer da aterabidea da borroka. Ez da bertzea aterabiderik, beraz egun hemen gira okupazio bat hasi dugu, badugu agonako esperientzia, fruituak ekarri zituen eta pentsatzen dugu, espero dugu, honek ere fruituak ekarriko dituela. Departement Laborantza Gamara, ELB, FNSOA, Lurzaindia, Safer, Scott, ici aussi ont participé. Zaldibar argitu plataformak, ekologistak martxan taldeak eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak prentsaurrekoa deitu zuen atzo Bilbon, Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren atarian agerraldia egin dute Zaldibarko zabortegiaren egoerari buruzko azken albiste kezkagarrien aurrean. Segurtasuna bermatzeko exigitu diote Jaurlaritzari. Eusko Jaurlaritza berak igorri dio
txostena epaitegiari. Egonkortasunari begiratu ezkero, arriskua handia da, mugitzen ari da, arrakalak daude. Arrisku handia dago, baita ere, gas isurketei, usainei eta sutei dagokionez. Gaur egungo egoera ez da 2020ko otsailaren 6koa baino hobea. Oso kezkatuta gaude. Ikerketek adierazi dute berehala hartu behar direla zenbait neurri, ingurumenaren eta pertsonen segurtasuna bermatzeko. Premiazkoa da, larrea txosten geoteknikoaren arabera, behin-behineko estaldura artifizial bat jartzea, eta behin-betiko zigilatzea zabortegia. Hondakinaren egonkortasun globalaz ikerketa egitea eta abar. Abiadura handiko trenari dagokionez, Lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasita daude. Nafarroaldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzean hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena eta zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltza. Gauzak horrela, elkarretaratzea egin dute gaur arratsaldean Lakuntzan abiadura handiko trenaren aurka. Abiadura handiko trenarekin hasi zirenetik hainbat herrikar aurka agertu dira. Azken 2 hamarkadatan arrabotsa sortu duen proiektua da eta oraindik dirau ingurumenen sortzen ari den kalteagatik edota gainkostuengatik esate baterako. Espainiako gobernuak 2 aukera ditu Nafarroka HT eta Euskal Herriko lotzerako orduan, oraindik erabakitzeke dago, baina bien bitartean 2 aukera horien obrekin aurrerantz jarraitzen dute. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina 2 aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu HT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarroaldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzen hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gasteiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian 2 proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela 2 norabide horietan. Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko 1 milioi euroko aurrekontua du ministerioak. Testuinguru horretan elkarretaratze egingo dute gaur arratsaldeko 7 Lakuntzan. Estopa HT zundaketak sakana bizirik lelopean. Bea Macias, Ozen elkarteko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Antiarrazismoa, ikuspegi transfeminista eta antikapitalismoa dira beren ardatz nagusiak eta salatu du kapitalismoak eragindako indarkeria areagotu egin dela azken urteotan. Ozen Bilbon jarduten duen asanblada LGTB bat da, 3 ardatz ditunak edo 3 ikuspegietan lan egiten duna, antirrazismon, antikapitalista eta ikuspegi transfeminista bat duen taldea gara. Eta, gero bai 28 koordinadoraren parte bagara, orain dela urte batzutan, eta horren barnean 28rako mania eta arrotasun hilabete egunan inguruko danan parte hartzen dugu antolaketa hortan gaude. Azpimarratu du kolektiboaren askapena ez dela parlamentuetatik etorriko eta erasoen aurrean erantzuteko gaitasuna indartzen jarraitu behar dela dio. Bizilagunen eta eragileen arteko sareak sortu zitzan ere, ohartarazi du instituzioetatik kanpo oso talde gutxi daudela LGTBIQ+ auzian eragiten dutenak. Alde batetik esan behar du
parlamentutan azkenengo urtetan indarkeri askotarako bozgorailu bezala bihurtu izan dela, gehien bat arrazakerian bozgorailu eta translegearen inguruan transfobia eta transmisoginian inguruko bozgorailu bihurtu izan dela, ez? Feminismoan bai gertatu izan den bezala, ez? Baina, azkenean guretzat non jartzen dugun foku hori, auzo eta herrien artean sortzen diren sarei ematen diegu garrantzia badakigulako, azkenean parlamentuan edo instituzioetatik lortzen den dana, berriro kenduko digutela aldatzen denen joko horren artean dauzen protagonistak, ez? Haiek aldatzen dianen, berriro aldatuko gabe, eta hortan ez dago gure askapenerako aukerarik. Zurik eta Rosa izan du hizpide eta nabarmendu du instituzioen eta nazioen bortizkeriak zuritzeko erabiltzen den estrategia ekonomiko eta politikoa dela eta Israel jarri du horren adibidetzat. Pinkwashina edo Zurik eta Rosa beste mugimendu batzukin gertatzen den bezala, adibidez ekologismoakin edo feminismoakin gertatzen den bezala, instituzioen bortizkeriak eta nazioen bortizkeriak garbitzeko edo zuritzeko erabiltzen dien estrategia ekonomiko eta politikoak izaten dira. Justo pinkwashina aipatu behar da Israelen kontran, Israelek jarduten duen baten aurren salatzen den izena dela, ez? Israelek Palestinan kontra jarduten duen genozidioi garbitzeko oso estatu irekie bezala aurkezten da kanpora eta LGTB friendly bezala aurkezten da besteat pixkat estaltzeko eta hori garbitzeko. Hori da estatu internazionalean erabiltzen den termino horren kontra, ez? Baina adibidez Bilbon gertatzen danan adibidea izan daiteke San Francisco nirekin nahi daben hotel LGTB friendly edo gay friendlya, zeinetan ikusten da nola Bilbo hirian bizitzea gero eta zailagoa dan, baina hotel bat irekitzeko bultzada hori ematen dan gero etekin politiko eta ekonomiko bat lortzeko, esanez Bilbo hiri irekiena edo LGTB friendlyena dela esateko, ez? Horren inguruan horren kontra egiten dugu, bai ikusten dugula, bai Euskal Herri mailan zein Bilbo mailan hori dijoala oin bertan edo dijoaztela instituzioek, eta orduan lehen esandakoa, askotan marketing honen barruan murgiltzen garenen erantzuteko, artikulatzeko eta antolatzeko proposamen danak azkenean zapustu egiten diala, ez? Gai zaldatuta, Lamoreako H&M dendako langileek 200 egun bete dituzte greban erosalmenaren 25% galera pilatzen dutela eta hilean 500 euro inguru kobratzen dutela salatu dute. Hemen daude H&Mko Moreako langileak greban daramate 200 egun bere lan baldintzak hobetzeko objektuarekin. Kontutan izan behar dugu 2009tik beraie daukate soldata izoztuta eta eskatzen ari garena da KPIaren galeraren errekuperazio hori bermatzea. Eratuta jadanik eta eskatzen ari gara soldata dignoak eta lan baldintzak eta egutegi eta deskantsu erreala izateko eta horietatik. Indarrez ondo dabiltzate, kontutan izan behar dugu gainera, langile hauek irabazi zutela aurreko erearen kaleratzen kontrako grebarekin eta denda honetan eta Euskal Herriko beste dendetan ez dira kaleratzerik egin, eta badakite mantendu behar dugula greba eta indarra mantendu behar dugula eta ekintzak egiten dena ikusteko. Langatazkekin jarraiki, Urdurizko Santa Marine nagusien egoitzako langileek
2 hilabete baino gehiago daramate borrokan eta egunero 15 minutuko elkarretaratzeak egiten lanbaldintza duinak eskatu eta enpresaren inmobilismoa salatzeko gaur manifestazioa egin dute Urdulizen LAB sindikatuak deituta. Urdulizko Santa Marinezar egoitzako langileek 2 hilabete baino gehiago daramate 15 minutuko lanuztek egiten enpresaren inmobilismoa salatzeko. Lanbaldintza duinak eskatzen dituzte eta zaintza etekin ekonomikoen gainetik jarriko duen eredua exigitzen dute. Hala, LABek 3 orduko lanuztera deitu du ekainaren 27 eta 28. Ohartarazi dutenez halaber, enpresak nahi du gerokultoreak paziente diabetikoei insulina ematea arduratzea eta horrek langile horien funtzioetatik erabat kanpo egoteaz gain, egoiliarren osasuna arriskuan jartzen du. Horrez gain, grebarako eskubidea aldarrikatzen dute, izan ere eskubide hori behin baino gehiagotan urratua izan da mehatxu eta oztopen bidez. Hori gutxi balitz, enpresak grebetan parte hartu duten grebalari batzuei kontratua ez luzatu edo alde batera uste erabaki du. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute gaurkoan egindako prentsaurrekoan eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia atzo udalak baimena eman zielako, baina ohartarazi dutenez, azken momentuan atzera bota dute eta horregatik udaletxearen atarian egin behar izan dute prentsaurrekoa. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute eta hori dela eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia, udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez, azken momentuan atzera bota dute. Baimena bagenuen, roda prensa barruan egiteko, baina udalak azken momentuan ezetz esan du eta hemen gaude. Bere aldetik, udalak adierazi du baimena ematerakoan gaizki ulertu bat egon zela. Sindikatuek euren egoitzetan egin behar dituzterako agerraldiak. Kontuak kontu adierazpenak eman dituzte Bilboko udaletxearen atarian. Nahikoa da. Ezin gaituzte mehatxatu protestatzeari utzi diezaiogun. Asko dira euren eskaerak besteak beste adostutako neurriak betetzea. Asko daramatzagu gure eguneroko lana arautzen duten baldintzarik argirik gabe. Aspalditik esan diegu ez aparteko orduei. Horretarako lanpoltzako langileak dituzte. Une jakin batzuetan beste modu batera egiteko ezintasunagatik behar izan denean, aparteko orduen kontura indartu behar izan dugu zerbitzua. Udalak ez digulako ordaintzen denbora librearekin egindako lana. Egoera horrela, grebara deitu dute ELA, LAB eta Komisio Obrera sindikatuek uztailaren baterako, Frantziako urriaren hasiera eta hilaren 6, 7 eta 8 egun horietan Bilbao bekalai jaialdia ospatuko baita. Eta zalantzari gabe, udalak datozen egunetarako aurreikusitako segurtasun dispositiboari eragingo diote. 4 greba egun deitu dituzte, edonola ere ostegunean negoziazio maila izango dute bi aldeek eta ikusteke dago zer gertatzen den. Uztailaren 5ean martxan jarriko da Bilbo-Iruñea Lababusen autobus linea zerbitzu berri honekin Arabako garraioaren plan zuzentzailea amaitutzat eman da. Nazioartera begira, Mexikoko Madres Buscadoras elkarteak
hobi komun bat topatu zuen orain gutxi Guadalajaran. Bertan, erdi lurperatutako gorpuak daudela salatu dute eta Bero Satrustegui nazioarteko kazetariak egin du analisia gurean. Maiatzaren 30ean Jaliskoko Madres Buscadoras elkarteak Guadalajaran, Mexikon, hainbat gorpu topatu zituen erdi lurperatuta. Ikusi bezain laster jakinaren gainean jarri zituzten tokiko autoritateak. 2 asteren ondoren, emakume taldeak tokira bueltatzea erabaki zuen eta gorpuek bertan jarraitzen zutela salatu dute. Gainera, euren ustez, azken egunetan aldaketak egon zirenaren susmoa zuten. Urte asko dira, gorpuak bilatzeko lanetan dihardutela eta jada aldaketa txikienak ere detektatzeko gai dira. Momentu horretan makil luze bat sartu zuten lurrera eta usteltze egoeran dauden gorpuen usaina nabaritu zuten, argi zuten. Azken egunetan mugimenduak egon zirela zonalde horretan. Berriz, jakinarazi zuten egoera eta orduan bai autoritateak bertara hurbildu ziren. Oraindik ez dago informazio zehatzik, baina Madres Buscadorasen arabera 32 dira momentuz erreskatatutako gorpuak. Gauzak horrela, Mexikoko pertsona desagertuen erregistro nazionalak argitaratu dituen datuen arabera, gizonezkoengan adinak aparteko daturik ematen ez duen bitartean, emakumezkoen artean gertatzen dena oso bestelakoa da. Halaxe da, datu ofizialei begiratuta Mexikoko pertsona desagertuen erregistro nazionalaren arabera 2023an ia 4.000 pertsona desagertu dira. Egunero, bataz beste 32 pertsona desagertzen dira herrialdean, gehienak gizonezkoak dira, 76%, baina sexuaren eta adinaren arabera kontutan hartu beharreko faktore bat ikus daiteke. Hau da, gizonezkoen artean adintarteak ez du askorik esaten, kasu gehienak 25 eta 29 urte bitartean ematen diren arren ez dago aparteko desberdintasunik beste adintartei erreparatuta. Aitzitik, emakumezkoen artean zenbakiak oso bestelakoak dira adinaren arabera. Desagertutako emakumeen erdiak baino gehiagok 15 eta 19 urte bitarte zituen. Honen atzean dauden arrazoiak aztertu ditu Mexikoko haurren eskubideen sareak eta esplotazio sexuala eta adingabeen salerosketa jarri ditu erdigunean. Gainera, desagertutako emakumeek eta neskatoek torturak, sexu abusuak eta bortxaketak sufritzen dituzte. Honen aurrean, politika publikoak egiteko beharra aldarrikatzen du Karla Quintanak, desagertutako pertsonen bilaketarako batzorde nazionaleko zuzendariak, eta horrekin batera estatuaren arduran jartzen du fokua eta modu koordinatuan lan egiteko eta antolatzeko beharra azpimarratzen ditu. Eta kultura arlora salto, zinegoak Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia ekainaren 26an hasi zen eta uztailaren 3 arte ospatuko da. Eta jada, Angeles Cruzek jaso du zinegoak jaialdiko ohorezko saria. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espinita y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla. Tabakalerak That Time inauguratu du, zentroko erakusketarik handiena Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egindakoa. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute. Museoko bilduma da erakusketaren jatorria eta orain Donostian dago erakusgai. Denbora ulertzeko Donostiako Tabakaleran dagoen That Time erakusketa baino hoberik ez da. Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egin dute sorkuntza garaikidetik abiatuz. Sorkuntza zentrotik museora igarotzen den ohiko prozesua irauli egin dugu eta museoaren bilduma bikainaren aukeraketa bat zabaldu dugu Tabakaleran irakurketa berritzailea emanaz.
Dataim orainean finkatutako begirada batez hurbiltzen da bildumara, baina begirada hori iraganera eta etorkizunera ere mugitzen da. Arteari, denborari eta memoriari buruzko kontakizun berezi bat proposatu digute. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute erakusketa. Ikuspegi poetiko eta irudimenezko ariketa batetatik heltzen dio denboraren gaiari erakusketa honek. Museoko bilduma da erakusketaren jatorria, eta orain Tabakaleran dago erakusgai artearen eta memoriaren inguruko kontakizun bat proposatzeko. Esanahia ematen diola eta zentzua ematen diola Tabakaleraren ibilbideari eta sorkuntza zentro izaerari ere. Artelanak azaroaren 5 arte egongo dira ikusgai Donostian. Zuzeneko musika Gasteizko Farelina lorategira itzuliko da uda honetan. Belar Soundsek doako 7 kontzertu eskainiko ditu ekainaren 24tik irailaren 16ra. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan, beldur nire, hauziek, osorik janazaten. Uda garaian gaude eta musika jaialdiak ere anitzak dira. Hain zuzen ere, musika jaialdiek Euskal Herrian izan duten egitekoa aztertu du Jon Urzelaik. Zufestak Euskal Musika Jaialdiak 21. mendean, saiakeran menderdian, eremu globalean zein lokalean jazotakoak arilkatuz. Pantailaren bestaldean daukagu jada Jon Urzelaik, kaixo? Kaixo, bai. Lehenik eta behin, zein da zure liburuaren xedea? Bueno, nik somatzen nuen bazegoela behar bat, pixka bat musika jaiaren inguruan irakurketa sakonago bat egiteko, edo normalean egiten diren irakurketetatik harago joango zen zerbait egiteko. Eta pixka bat xedea hori da, eztabaida publiko bat abiatzea ere bai, pixka bat gaiaz ganora pixkatekin hitz egitea, eta horretarako abiapuntu batzuk ematea, pixka bat hori izan da nire asmoa. Eta zergatik idatzi duzu saiakera hori? Gabezia bat ikusten nuelako, esan bezala, iruditzen zitzaidan musika jaialdi ez hitz egiten dela, baina oso modu azalekoan edo hala egin izan dela behintzat azken urteetan, Eta, sumatzen nuen bazegoela gogo bat ere, eta behin liburua kalera eritsi denean ere ikusi dut jendeak bazuela gogo bat, pixka bat gaiari beste ertz batzuetatik heltzeko, eta festivalen paradigmak dituen ondorioi buruz hitz egiteko, eta nire aldetik aletxo bat jartzea izan da helburua, Esan duzun bezala musika jaialdiei buruz hitz egiten duzu liburuan, nolakoak dira egungo jaialdiak? Geroz eta ugariagoak, hori esango nuke nahiko agerikoa dela, eta ziur aski erantzuten diote hiri eredu bati eta pixka bat gizarte bati, non kulturak agian garai batean zituen egitekoak alboratu eta beste batzuk hartu dituen, pixka bat lurraldeak nazioartean kokatzekoa, pixka bat aisiaren bueltan eraikitako hiriei erregaia ematea, ostalaritza nagusi den gure gizarte honetan.
Eta pixka bat galdu ditu, garai batean izan zituen, ikuspegi komunitarioago bat, edo beste asmo utopiko horiek edo pixka bat ikuste bidean pixkanaka ere galdu direla. Hiri eredua zaritu zara, monopolioa ere aipatzen duzu liburuan. Nola txertatzen da kultura zentzu horretan? Lehen esan bezala, nek sensazio daukat kultura gaur egun ekitaldi handiak ospotzeko aitzakia bat dela eta garrantzizkoagoa dela ekitaldi